Kaixo, arratsaldean. Zertan ari zara? Alokatzeko etxe baten bila. Behar bada, etxe honetan geratu beharko genuke. Ez, gustora egon naiz hemen Izarorekin, baina aldatzeko gogoa daukat. Gainera, lanetik urrun daukagu biok. Ados, hasteko eta behin, erosi ala alokatu. Nahi duzuna, Maitea. Begira, gure asmoa elkar ezagutzea da. Honena dugu gure gustuko zerbait alokatzea. Bai, arrazoi duzu. Eta zuk zer nahiago duzu? Hirigunean ala kanpoaldean? Kanpoaldean, bai. Aparkatzeko errezago izateko. Natura ere gertuago izango dugu. Garagardoa nahi duzu? Ez, mi askar. Jabetu altzara. Oso aukera gutxi dago alokatzeko. Bai, oso gutxi. Baina bila jarraituko dugu, bai? Nire ustez honena hirigunean hartzea izango da. Hala, oinez joan izango gara etxetik lanera. Ez da ideia txarra. Ados. Pixu ala etxea. Antxon, gubiontzat etxe oso bat ez ote da gehitxo. Bai, noski. Aukera guztiak aztertzeagatik esan dut. Orduan, alokairuan, hirigunean eta pisutxo bat. Ea zer topatzen dugun. Hemen bada pixu bat, portuaren ondoan, baina oso zarra dirudi. Bai, gainera ez-etasun handia izango du. Ez, hori ez, begiratu gehiago. Ez da bat erreza, Badirudi jendeak ez duela etxerik errentan jarri nahi. Alemanian bizi nintzenean... Antxon. Gero kontatuko didazu hori. Orain jarraitu. Hauez... Hauxe. Teiatupe bat Elizaren ondoan. Ego mendebaldera, 80 metro, 30 metroko terraza, 550 euro? Oso merkea da? Eta igogailua dauka? Primeran, ederki biziko gara hemen Amaia. Bueno, aurrena ikusi egin beharko dugu. Bai, noski, bihar bertan. Edo, hemen, behar bada argazki gehiago jarriko zituzten. Bai, Maite. Ze ondo aukeratu dugun. Antxon, gure lagun batena da. Gure informatikariaren arrebarena. Joan den astean esanion bertara joango ginela bizitzera. Zer? Baina, lotxagabea. Eta teatro hau dena? Bueno, zure iritziak ere axola du. Bai zera, manipulatzailea. Ni